Magik ez du disputatuko, Magi hor ezkerraldetik elastiko gorriarekin atzetik bi taldekide dituela, segurazki Cook eta Bernard Heisel, beraz Magi elastiko horiaren lehianez bere taldekide meseetan arituko da lanean. Ulrik bera ere hor da bel, aurrean sartuta. Bai, badazpada segurazki, eroririk eta ez izateko. Oscar Freire munduko txapelduna ez dut ikusten, segurazki sartzeko asmorik ez du izango, edo sartu ezen egibiliko da, ez dakit, baina hor lehen da biziko postuetan ez da bilbeintzat, bere bi taldekide bai, baina Oscar Freirerik ez. Dario Frigo ezkerraldetik okerroker egin da orain aurrera. Alejandro Valverde da bian Ulriken gurpilean. Valverde garen non bai sartzeko asma doka, bai, aurrera doa Ulriken gurpila. Zeinen erraz egin duen aurrera Ulrikek, Ulriken gurpila hartuta, Valverde aurreraino pasada. Ulrikek Magi zaindu nahi duen bai. Baina Magi ez dago esprintatzeko. Magik bere taldekide lagunduko die. Hor dara mate eskuinaldetik Tom Bonen ere. Eskuinetik Tom Bonen. Baden Cook eta Bernard Heisel eskubi ezkerdoaz. Ez dakit Baden Cooken aposto ez dute duten egin behar. Imat atzerago da Baden Cook, Heisel baino. Izatez, taldeko lehendabiziko esprinterra Baden Cook da. Izatez, ura da lehendabiziko esprinterra. Tom Bonen 3. Makiuen 4. Haren gurpila hartuta. Zerben aben pasada berriz ere burura. Saunierreko bat erritmo aldatzen ari da. Azken kilometroan sartu dira, Horner. Azken kilometro, azken 1000 metroak. 4. etapa, une batetik bestera erabakiko da. Sprinteren arteko lehia izango dugu. Tom Bon oso ondo kokatuta da, McEwen bere gurpilean. Eskuinetik Roger Hammond aurrera egiten, Britania handiko txapelduna. Atzetik Pagliarini duela da. McEwen entzat esprinta prestatu nahirik. Azken bihurgunea. Beno, ikus ezagun, zein den indartsuena gaur. 4. etaponen amaieran, Fonakeko gizonak, Hammond, momentuz Amerikarra buruan, Pagliarini ere aurrera pasada, Robbie McEwen, McEwenek irabaziko du. Australiarra, Robbie McEwen irabazi errez gainera. Oso errez irabazi du. 2. Pagliarini, 3. Aurelian Clerc, Fonakekoa sartu da. Errez irabazi du. Aixe eta oso sprint baldarra jokatuta Fermin. Bere taldekideak eta gero behar bada errepikapenean ikusiko dugu. Itxita geldituta, Robbie McEwen, elmugarako 300 metro falta zirela. Bere taldekidea eta ezkerraldetik beste txirrendulari bat zituela, han ezin izan du esprintatu, eskuinaldetik atera da, eta eskerrak, bera batetik oso indartsu eta bestetik esprintak goruntza zen, bestela horrelako utsegite bat larrutik ordainduko zuen. Gaitasuna handi erakutsi du Robbie McEwenek. Iaz, 2 etapa irabazi zituen Suitzan. Berazken garaipenak Italiako Giroan izan ziren, 3. Hor sartu Joseba Beroki ere. Urtero prestaketa berdin egiten du. Italiako Giroa atxeden hartu, Italiako Giroan erretiratu, aurrena bintzat hori, bere helburuak bete erretiratu, atxeden hartu, eta turrera bidean berriro pedalkolpea abiadura, Suitzako itzulen lortu nahi izaten du. Hori da ideia garbi edukitzea, eta taldearen onespenarekin baterako zein-besterako behar bezalako prestaketa egita. Begira, hor, ezkerraldetik Robbie McEwen Australiako txapelduna, eta taldekideak horrez aurrera gozen. Hor aldamenean duen taldekide horrek bidea itxi diune batean. Aixe sartu da Pagliariniren gurpilean eta errez menderatu du, oso errez. Tom Bonen paialantzean. Eta la fransekoak inguratu ere ez dira egin aurreneko postuetara, oraintxe aurrenekoa. 6. uste du sartu dela, la franseko aurreneko bizona. Denboraldiko 13. garaipena du Robbie McEwenek.